Gaur Castillo Suárez bere azken liburuaren irakurketa egitea da datorkigula eta musikaria Borja Estankona. Ongi etorri, lasai eta mila esker ostirala izanagatik eta hala eta guztiz ere agertu egin zeatelako. Mugikorra berriro ere itzali eta nik esango nuke ondo itxu ba Castilloren azken liburua eta honena delako. Hori elkarren artean itzin dugu eta egia da, merezi du. Mila esker, nahi duzutenean. Gonbidapena. Zatoz eta behatu nire barrenak eta azalak. Panpinen gisakoa naiz. Sexua itxita dut eta begiak zabalik. Etorri eta utzi zure oinatzak porlan bustian. Ego erreak orbainduko dizkit azalean. Zain nauzu urtebetetze tartari begira. Aulki hutsak daude inguruan. Goiza elurretan esnatu da. Goiza elurretan esnatu da. Egi alde batera eta gezurra bestera banatzen hasi naiz. Maitasuna eta erra aletzen. Zure azala eta nirea. Zeharka iristen zaiz zure arnasa. Eta ezin diot zeharka baino heldu. Inork ezin gaitu harrapatu. Inork ezin gaitu guztiz oratu. Loak hartzen gaitu mapa eskutan. Eta hizkuntza ez ezagunak mintzatzen esnatzen gara. Iritsiko da astelena eta nigandik ihesi egingo duzu. Ez ikusiarena egingo didazu kalearen beste aldeko espaloian ikusten zaitu danean. Lehor hitz egingo didazu. Iritsiko da astelena eta ahaztuko zaigu maitasun denak direla ahaztezinak. Bizi osorako lubakia daramagu barrenean. Aitorpen bilduma bat, isiltasunean ustel dadin. Hitzekin hiltzeko arriskua dago. Poemak bertatik bertara egindako tiroak dira. Begiak itxita ditugu ematen dizkigutenean. Borborrean ateratzen da odola. Eta nori ez dio nazka ematen odolak. Zer agertu eta zer ezkutatu erabakitzen agortzen dugu bizitza. Baina 17 urte nahikoak dira noiz zauden okerreko tokian jakiteko. Eta norekin. Saihestu ezin ditugun gauza guztiak gurekin geratzen dira.
maindireak edatzen. Kontatuko nizuke, batzuetan negarra irteten zaidala hipermerkatuko ilara nagoenean. Eta estutzen aizela kutxakoa begiratzen gedatzen baldin bazait, Marta Iglesias, euskaraz badakit. Beldurra ematen didala inori esatea bakarrik nagoela etxean. Eta plana egingo nukela nire baitako leizea murrizteko une batez. Autoan behin eta berriz jartzen dudala kanta bera, azeleratzailea zapaltzen dudala radarrei erreparatu gabe. Bizitzea eta urruntzea gauza bera balira bezala. Ez dakidala zer egin soja esnearekin, zerealekin, kolakaboarekin. Nazka ematen didala nire gorputzak bainu jantzia jartzen dudanean. Kontatuko nizuke, enaizela moldatzen maindireak edatzen bakarrik. Ez zaidala definizio berik bururatzen abandonatuak izan direnendako. Beste guztiarekin moldatuko naizela badakit. Arrainen ezurrak. Maleta bat oe gainean zabalik. Ez daitezen iritsi joaten naizen bitartean. Ez dezaten nire leku hartu ni itzuli baino lehen. Aurpegi aukitu nahi diet. Egun zoriontsua gogora ekarri. Pistola jarri eskuan. Gorrotoak ez dagi mantxo ibiltzen. Istripu batez hitz egingo dute bihar gu ezkaudenean. Emakume adimentsua ginela esango dute. Arrainen ezurra genituela eta horregatik aurkitu gintuztela erreka bazterrean. Gupida erakutsiko dute batzuek. Batera egon ginen lekuak desagertuko dira. Nor bere aldetik hilo beratuko gaituzte, ez daitezen saiak etorri. Amputazioaren mina jaioko da gure gorpuetatik. Dena ez da poema. Polder bat egidazu bihotzean. Lurra irabazi egiozu nire harrotasunari. Nire gainean jarri. Larrua jo egidazu edertasuna eta gia aurkitu arte. Irentxizkidazu belarritakoak. Soberan ditu belarriak zuen zuteko. Erauzi joan direnen eskuen arrastoak zureekin. Ez dut inoren jabe izan nahi. Ez dut oinordetarik armetituko. Berrigingo naiz eta gudaroste bateko buru bihurtu. Enazazu begiratu neskatu beldurti bati bezala. Enaiz poemetako neskaren berdina. Dena ez da poema. Dena ez da gezurra.
lena ez da poema. Hegazkinen arrastoa. Ausartenak dira lehendabizikoak amiltzen, baina zuk estatu kolpe bat egin zenidan eztarrian. Lehendabiziko aldiz, lasai sentitu nintzen orduan, begiak itxi nituen. Ireki ditudanean dena zegoen bere tokian. Ez ezagunekin dena da errazagoa. Ez dute galderarik egiten, eta joan egiten dira kaferik ere hartu gabe. Asko jota irakurriko ez duten libururen bat eramanen dute etxera ezkutuan. Ez ezagunekin dena da errezagoa. Zin egiten dizute idatziz, ez zaituztela maiteko sekula. Eta nik neure buruari agintzen diot azkeneko aldia izanen dela berandu oheratzen naizena hegazkinen arrastoa jarraitzen duen neska batekin. Gerritik heltzeko gogoa. Nire siamdarra zenari buruz hitz egin nahi nizuke. Nirekin egoten zena azal zuriko amorante baten gisan. Nire alua bisitatzen zuen, eta antzutu egiten induen nire gaitzak behar zituelako bizirik jarraitzeko. Banekien egunen batean etorkin egingo ninduela nire umetokiaren baitan. Batzuetan gosez eduki nahi nuen. Tundra batera erbestean bidaltzeko gogoa nuen. Baina gehienetan gorroto nuen gerritik heltzeko nuen desira hura. Galdetzen didatenean erantzuten dut etzela inondik inora nire asmoa. Nik enuela hiztegiko sarrera bakar bat ere galdu nahi. Banekiela edozein egunetan parabrisak lertuko zuela. Ezinezkoa izango zela autoa gelditzea. Errepide bazterrean zegoen, zapaldutako katu bat bezala. Nire alkandoraz estali nituen bere gorpuzkinak orrialde hutsek ikus etzezaten. Kantuz egin nuen bueltako bidea.
eguzkiaren bidea jarraituz. Bikiniaren markak. Ez dakit noizbait egin duzun lo bakarrik eta beste batekin aldi berean. Entzun dituzun bere oin biluziak sukaldeko baldosa hotzetan. Eta ez nabaritu alderik naiz eta beste emakume bat izan. Are bakarrago lo egin hurbilago sumatzen duzunean bere biluztasuna. Itxasontzien sirenak entzun. Ez besterik. Zer egin amets egiten zaituen jendearekin, desiratzen zaituenarekin. Beso luzeekin inguratu eta amuxu ematen dizuna tabernetan ingurura begiratu gabe. Zurekin oheratzen dena ohe azpiko munstruei erreparatu gabe. Zer egin maitasun adierazpenak beharrez dituztenekin. Soilik sandaliak eta bakeroak kendu, biluztu, gozkatu, bikiniaren markak erakutsi. Zer gertatzen da, ito nahi duen norbait, itxasotik atera eta arnasa ematen behar dute. Traidoreak. Euria ari zuen egun batez joan zen. Arrezkero igerilekuko ondoari begira geratzen naiz eta uretara botatzen ditut liburuak, ea agertzen den, ilean hasirik eta bikinia bustita. Badakit hozka egiten didala jende berriarekin amets egiten saiatzen naizenean. Eta esaldien ordena aldatzen. Nire denborarekin geratzen da. Ondoko jarleko hartzen du autoan noanean gidatzen. Eta bere beso hotzekin heltzen nau helmugara iritsi arte. Eguraldi muzina dakar betiletan. Hamaika hitz dakizkit maitatua ez izateko laborria izendatzeko. Ez du zaratarik ateratzen oinu txikibiltzen delako, eta ena izo hartzen ekaitza uzten didanean ohe bazterrean. Txakurren arnasak esnatzen nau. Hiltzen egunean, laino itxuak ezabatu zituen traidoreak nik bakarrik utzita. Arropak ez ziren lehortu luzaruan. Denok ezagutzen dugu, bakardadeak haurtzaro izena hartzen duen lekua. Zauriak. Batzuetan, zauriak irekita uztea daunena. Gonbidatuak sar daitezen nahi dutenean.
Batzuetan zauriak irekita ustea da onena. Batzuetan zauriak irekita ustea da onena. Konbidatuak zara itezen, konbidatuak zara itezen, konbidatuak zara itezen, nahi dutenean. Batzuetan zauriak irekita ustea da onena. Batzuetan zauriak irekita ustea da onena. Gonbidatuak zaitezen, gonbidatuak zaitezen, gonbidatuak zaitezen, nahi dutenean. Batzuetan batzuetan. Etza argazkietako neska. Kantak gero eta motzagoak direla iruditzen zait, zugantik galdetzen didaten ezkeroztik. Nik denei esaten diet ez dakidan anuntzauden. Igerilekoan ikusi zintudala azkeneko aldiz, bikini berdea jantzita. Ez zara argazkietako neska, baina zu izan zintezken. Berandu da eta ez dago inor igerilekoan. Jendeak pentsatu gabe erantzuten ditu galderak. Zure izena gordetzen dut, lehenago ager zaitezen. Beti harritu nau guretako inportanteak diren pertsonak oharkabean pasatzea beste batzuei. Benetan gogoratu nahi ditugunak ezin ditugula inolaz ere ahaztu. Hobe dela ez jakitea zer galdu dugun. Opari hobea egin ezazuken zure urtebetetzerako. Bare dago ura. Hotel batean irudikatzen zaitut, desagertua txartela bueltatutakoan. Hegazkina joaten diren tokietara joango nahi zure atzetik. Oroimena otzikararen modukoa da. Behin sumatuta ez zaizu inoiz desagertzen. Ez dakigu oraindik zeintzu diren elkartuko gaituzten gauzak. Zure irribarre murrika apika, edo ezkarela zinera bakarri joatera ausartzen. Frantzik esan du, baino nerekin batera Borja Estankona onda gitarran. Eskerrak eman nahi zuet bere izenean eta nirean urtebetetze festa honetara etortzeagatik, Frantzik antolatu duen urtebetetze festa honetara. Eta orain, ba, azkeneko poema irakurriko dut. Orube abandonatua. Eta mila esker etortzeagatik. Orube abandonatua.
Nire haurtzaroa orube abandonatua da. Hori eta armairu batean ahaztutako arropa. Jaitetxea eraitsi zidatenean leioa gorde nituen lehenik. Nire bigarren egitekoa, besteen bitartez bizitzen ikastea izan zen. Nire bisaian ez da ikusten ekerik horregatik. Besteen minak ez digu minik ematen. Bakarrik jolasten zuen umea naiz ni. Negutegi batean ospatzen ditut urtebetetzeak eta aholkuei ez diet jarraitzen. Badakit gerran gaudela. Ikastolan egiten dizkiguten argazkia gordetzen ditut inork ez ditzan iraganaren aurpegia gogora ekarri. Urtebetetze festako tarta jasotzera joan, baina ez ziren bueltatu nire gorasoak. Etzen lanturik izan. Gerrak ez dira inoiz bukatzen. Urtebetetze festa bezala. Mila esker etortzeagatik.